Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ez dugu beroarekin matraka eman nahi, baina San Juan bezpera berezi izango da gaurkoa, hori zalantzarik gabe, hainbat herritan sua bertan bera utzi dute. Sute arriskuagatiko alarma gorriak San Juan bezperako sua kolokan jarri ditu Euskal Herriko txeko askotan. Ulergarria, baina tristea noski, hori baita gaurko ohitura edatuena. Antzinako garaitik heldu da barrena garbitzeko beharra eta ohitura txarrak baztertzekoa. Txarroiek denak sutan erretzea izan da ohitura eta San Juan bezperan pizten diren suak aproposak dira horretarako. Bidean aurrera egin, negarrez bizi direnen irrifarrea ikusi, zeruko dei grisen artean argizpi berriak ikusi. Ta zuretzat udarako gau luzeak abestionen akordea, ta zuretzat Euskal Herriko gailurrak zutik gaudenaren seinalea. Askok ez, dakitena da gaurko ohituren artean urarekin lotutako ugari ditugula. Urak botere miresgarria hartzen du urteko gaurik motzenaren bukaeran, gaixotasunak sendatzeko eta ikusten ez dena garbitzeko. Herri askotan ohitura zen San Juan goizaldean erreka iturri edo itsasoan bainatzea. Egun horretan urak indar berezia zuela sinisten zen eta bainuak osasuna, garbitasuna eta zorte ona ekartzen zituela. Kostaldeko herrietan, batez ere Lapurdin eta Bizkaiko zenbat tokitan, San Juan goizaldeko itsasoko bainuak zorte onaren eta babesaren ikurri izan dira. Itsasoak urteko gaitzak eta zoritxarrak eramaten zituela sinesten zen. Egunak luze eta urteak laburtzen aukeratu zeri heldu erori arte. Nola aldatu garen lekutik mugitu gabe. Neska gazten artean oso zabaldua izan zen, San Juan goizean aurpegia ihintzaz edo iturriko ur freskoez garbitzea, edertasuna eta gaztetasuna mantentzeko. Ohitura hau Europako osoko solstizio errituekin oso lotuta omen dago. Hori bai, skincare ona. Zarazko tradizioaren arabera San Juan egun sentian Santa Marinako iturritik hartutako urak azaleko gaitzak sendatzen zituen, sarna, mingorria eta antzekoak, jendeak goiz-goizetik joaten zen ura hartzera edo aurpegia garbitzera. Uraren inguruko tradiziorik ospetsuenetako bat San Juan Xarrekoa da. San Juan Xar igantzi eta arantza artean dago eta diotenez bertako iturburutik ateratzen den urak sendatzeko ahalmena du. 3 iturrietatik edan behar omen da urte osoan ez dulik ez izateko. Ohiturak dio gainera zapi busti batekin igurtziz gero larruazaleko arazoak sendatzen direla eta errekan oinu txikibiltzak gaitzetatik libratzen duela.
bizkarra emazun eskaintzeko beste zer geratzen ez zitzaidanean ta bilatuko zaitu onartu nahi ezarren hau guztia urperatzean hormen zain denak gainezka egiten duenean estandanan azalak ezinatu. Ez dakit San Juan gaueko urak gaitz guztiak sendatzen dituen ala ez. Agian mediku bati galdetzea izango da honena. Gaurko egunez jaiozen Oliver Smithis britaniar biokimikaria, Mario Capecchi eta Martin Evansekin batera jaso zuen 2007ko medikuntzako Nobel saria enbrio ama zelulekin egindako aldaketa genetikoak eragiteko lanagatik. Nobel batetik bestera gaurko egunez jaio zen James Smith britaniar ekonomista. Nazioarteko merkataritza irakasle izan zen London Schoolen eta politika ekonomikoko irakasle Cambridgeko unibertsitatean. 1977an Bertil Ollinekin batera ekonomiako Nobel saria jaso zuen. Hirugarren Nobel saridun bat aipatuko dut nik, Marti Oiba Kalevi Atisahari, gaurko egunez jaioa baita ere. Politikari finlandiarra, Finlandiako Errepublikako 10. presidentea izan zen, 1984tik 2000 urtera, eta 2008an, bakearen Nobel saria eman zioten herrialde ezberdinetako hainbat gatazka armatutan egindako bitartekari lanagatik, bereziki Kosovokoan. Oh, I went to play a show, had my life in check, I was on a roll, then something happened that flipped the switch. When I got home, I kept mumbling. Bururatzen zaizkit Nobel saria merezi izan duten pertsonak gehiago. Begoña Sopelana Basauri 1994ko ekainaren 23an jaio zen Jurretan bizkaitar maistra eta soziologoa izan zen, emakume aitzindaria lankidetzan. 20 urte eman zituen kooperante El Salvadorren. 1978an egin zuen lehen bidaia El Salvadorrera zenbait voluntariorekin, hezkuntza proiektu batean parte hartzera. Eskolak eman zituen Moja ikastetxe batean eta Ama mediku kontsultategian ere aritu zen lanean. 2 urtez voluntariotzan jardun ondoren Jurretara itzuli eta soziologia ikasketak egin zituen. El Salvadorreko esperientziark arrasto sakona utzi zion eta 1977an Fe y Alegria gobernuzkanpoko erakundean eman zuen izena biztanle marginatuentzako eskola antolatzeko asmoz. Erakundeak eskatuta, Boliviara joan zen Andeetako paraje hartan martxan zeuden herri irrati eskolak ikusi eta aztertzera ea El Salvadorren bideragarri izan zitezken ikusteko. Zaila den etxe bat sortzea beste etxe. Handik itzultzean ostera giro nahasia aurkitu zuen, gerra giroa, 1978 eta 1979 urteetan hasi zen etengabe, gerrako errefuxiatuei laguntzen. Horretan jarraitu zuen 1984 urtera arte. Hezkuntza zuen xede, umena ez ezik, baita nagusiena ere, helburuen artean bertako maisu maistrak prestatzea baitzen. 1987an, gerra oste gogorrean, Las Vueltas herriara egitzen jardun zuen herritarrekin batera, utxetik hasita. 6 urte eman zituen Las Vueltasen, irakurtzen eta idazten irakatsi zienango biztanlei, sasoi hartan begorekin idazten eta irakurtzen ikasi zuten gazteak gerora irakasleak izatera heldu ziren, berak irakatsitakoari jarraipena emanez, era berean emakumeen jabekuntza eta lan komunitarioa bultzatu zituen. 1983an Jurretara itzuli zen, osasun arazoak zituen, baina ez zuen inoizeten El Salvador eta Honduras herrialdekiko aria. Hirugarren mundua eta pakea gobernuzkanpoko erakundearen bidez mantendu zuen lotura azkeneraino. Barato, yo vendo un corazón. Barato, con la esperanza de amar. Barato, ¿quién me puede ayudar?
Musikaren Nobel saria existituko balitz, hortarako ere izen batzuk baditut. Gaurko egunez 1929an jaio zen June Carter Cash. Jaiotzako izena Valerie June Carter. Estatubatuar abeslari, egile abeslari, musikari eta aktorea izan zen. Carter Family taldeko kidea eta Johnny Cashen bigarren emaztea. Gitarra, banjoa, ahosoinua eta autoarpa jotzen zituen. Nobela ez, baina 5 Grammy bai irabazi zituen. Nik beste estilo batera joko dut. Elsa da Constanza Soares Rio de Janeiro jaio zen 1930ko ekainaren 23an. Brasildar samba, bossa nova eta Brasilgo herri musika abeslaria zen. Eta Duffy, gaur da bere urtebetetze eguna. Amy Ann Duffy, ezagunagoa Duffy izen artistikoaz, galestar abeslaria, abestigilea eta aktorea da. 2008an estreinako estudioko diskoa argitaratu zuen Rock Ferry zenburukoa, eta urteko diskorik salduena izan zen Erresuma Batuan. Nazioartean ere, oihartzuna izan zuen lanak, 2009an pop vokal disko onenaren Grammy saria eman zioten. Tira, bagorko edukien berri ere mamarko diegu gure entzulei, ezta? Bigarren kafeko lagun dugun indioker etorriko da, uztailaren 22an egingo den Indio Rock jaialdiaren ekitaldi berri baten xehetasunak ematera. Izortze Santin Gomezekin urteko azken zientzia eskola izango dugu, ikerketa bat minbiziaren diagnostiko eta tratamenduari buruzko albiste bana eta Amerikako Estatu Batuetako kongresu batean gertatu denaren ingurukoak izango ditugu izpide. Uztailaren 2 egingo den Basque Spotting Weekend jaialdiaz ere ariko gara. Foronda, Loio eta Hondarribiako aireportuetan hegazkinei argazkiak ateratzen ariko dira eta antolazkuntzako kide den Samuel Muñoz Fernandezekin hitz egingo dugu. Hori guztia aurrez eguzkiak urtzen ez bagaitu. Entzuleok ekainako 23 ditu gaur eta aste arte ala, ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxe Arbegozo, egunon. Aita zuei ere. Eta zuekin, Goiuri Ezei Zarandi, egunon. Egunon. Izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1211 garrena du, ekainak 23 ditu, goizak 10:18 minutu gu 3, urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan, ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. just because you can.
Your beauty is beyond compare, with flaming locks of auburn hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you. Sentsazioarena, irakurri dut Oracle, edo Oracle, ez dakit nola esaten den, teknologiaren inguruan diarduen enpresa erraldoi bat da, ez dakit zenbat milaka langile dituena, eta enpresa honek egiten dituen lanen artean, egiten du ez, adimen artifizialaren garapenean lan, eta irakurri dut, aurten Oracle enpresa horrek 21.000 langile kaleratuko dituela, langile horien jardun adimen artifiziala gordezkatuko duelako. Beraz, duen irakurketa hori izan da, norbera ari da adimen artifiziala garatzen, eta gero adimen artifizialen garapen horrek berak lanik gabe uzten du. Beraz, mandi sentsazio hori, Oracoleko langileak, langile batzuk behintzat, kalera joango diren horiek, zentzu horretan ari direla beraien hilobia zulatzeko lan horretan, eta gero albistea jarraitu du, beste enpresa batzuk batuta, sekulako kopuru handia zen, kaleratuko dituzten langileena, eta harren segidan ere, aipatzen zen, egin dela lehendabiziko, ez dakit, abokatu, adimen artifizialak egin duela baita ere lehendabiziko abokatu lana. Pertsona batek, badagoela nonbait, bufet bat, adimen artifizialarekin zerbitzuak eskaintzen dituen, adimen artifizialarekin lan egiten duena, eta, zuk zure kasuaren berri ematen diozu adimen artifizialari, eta gero, epaiketan, ezurraragizko abokatu batek egiten du zure defentsa hori, baina berak ez du ezer prestatzen. Berak egiten duena da, adimen artifizialak prestatu dion defentsa edo kasuaren inguruko defentsa hori, berak epaitegian plazaratu besterik ez du egiten, eta neurri batean, ez da egite, bizkarrez urrean otzikara puntu bat ere eman didaten albisteak izan dira. Zuk uste duzu adimen artifizialak zure lana ordezkatu dezakela? Akaso noiz bait ordezkatu dezake, baina ni hilda gero izan dadila. Ados. Gure maite dutara batu dira, Noa Gaztañaga Oiarbide, Eneko Iturbe Otamendi eta Xabi Arrieta González. Noa, zein zure maite duta? Ni maite dutezko, pixkat improvisatzen nahi. Nere aitan lasaitasuna. Nere aita 54 urte dauzka, eta ez duk mugikorrik, esan 50 urtetan. Hau da, azken urtetan mugikor bat eman die, baino lanagatik, bestela etzun mugikorriguko. Eta egia gaur egun oso zaila dela, nahi irutzait bintzat, olako pertsonat zanait, mugikorran beharrik ez daukan pertsona bat ezagutzea, irutzaitelako bizigela mundu baten non denak mugikorran menpe gauden, denak daukau nolabaiteko beharra ez, mugikorrakin noteko, eta nik bideratzen nire aitai askotan, eta esaten, zenba gustatuko litzaidaken nire aita bezala ez eukitzea beharroi, nire aita bantxe bertan edia ze onda 2 egun mendin, lagun batekin kanbon, eta ez deu jakin behataz ezer 2 egunotan, atzo gauen etorri zan, eta zain, eta zuzen, super ondala, mendin, lagunekin, eski esatik, eski didatzen ongea zuri, eta ez eski mogi hau etxen utzi nun, eta hoi, egia esan jendai pilotarritzei eta esatik, eta nola komunikatzen zinate lehen hobeakin, nola, eta nik egia esan pentsatzen jartzen naiz, eta enaiz ondo goatzen, nik esaten batzeon beharrik ez, eta lanentze honen lanea deitze genuen ezakitze, eta gero nire amakin zonen nire amakin, eta bestela, ni gehiago gatutko neon nire amai, igual bikotea zianen nola zan behin artiko relazioa, baino hoi, egia esan, maitu nire eta. Bikote zirenen momenturen batean mobila oso edatuta ere etzen egongo, Legi izango ziren bikote eta beste jende asko bezala mobili gabe. Hoi da, baino nik uste iritsiko zela gero ja iritsiko zan puntu bat.
Baina ez dakit, nik igual ohituta nago nire itazalako. Baina egia lehen nire lagunak abiez ez zeukanen mugikorra esate zieten, eta nola biztia zula eta mugikorra betani? Ba, ondo dago, ezakit, nire eta, ondo dago. Bastante ido, Nire egia, auparata jute garen galdu iteala askotan, eta nire eta buka ohitura asko, nire eta nola ez daugan lotxik. Nola, galdu iten da askotan? Bai, ez dakiz ikusten joan, ez dakiz, eta erdun galdu itea bereka, esate du, etorrikoa. Gaina ez digu asko preokupatzen zer zeu, eske beti bukatzeu, ez ezagun baten, mugikor bat eskatzen, gaitasuna dauka behintzen. Eta esateu, guztia zu mugikorra momentu bat, mesedez, gaitasuna dauka gainea jakiteko beste jendean mugikorrak, zen nahi joantxe bertan, daukite mugikor bakarra neramana. Ez dakit inorrena gehiago. Ordu ni galduz gero mugi gabe, neraman mugikorra bakarra ditzegu aukera aukiko nun. Baina bixe. Hori telefono hori ez izanaren ondori izango da. Telefonoak buruan dauzkala, zenbakia, gordeta. De hecho, dauka libretira bat. Eta bertan dauzka apuntatuta, telefonok. Eta esate, ze ondo. Hoi ez da ikusten. Nik dozena bat, hau inoiz kontatu, dozena bat pasatxo mobil badak izkit. Nik bakarren eramana. Eta askotan salbatu diate, bateria geratu eta zerbait behar, eta 12 telefono jakinda, iritsiko zara baita Obamaren telefona izatera ere. Eta telefonoek erabili behar dituzunean, mugikorrean bateriarekin zaudenean, agendan bilatzen dituzu edo markatu egiten dituzu? Askotan markatu egiten dituzu. Bai, hori da modua ere, buruan mantentzeko ere. Bestela erdoildu egiten dira, eta askotan agendan bilatzen tardatzen duzuna, baino gutxiago tardatzen dunik markatzen buruz. Hasten zara, ez dakit, izena jartzen, ez dakize hor bi kontaktu batera daudela, eta markatu eta tap, eta listo. Ja, zeona. Baina ziurrenik, beste garai batean behar gehiago zegoelako ere. Gehiago goratzen ditut duela 10 urte arte gorde nituenak buruan, azken urtetakoak baino, hori egia da. Baina, baten batzuk ikasi ditut azken urte hauetan ere, bai. Eneko Iturbetamendi, zein da zure maite duta? Bira, nire maite duta. Hostia, oi arpegia. Arpegia, zeba? Improvisazio usainaren arpegia duzu. Bueno, nire maite dut guztik bezala. Bai, egia esan. Ez, baina nire maite duta da eztabaidatzea. Gustatzen zait eztabaidatzea, beti ere, errespetuz egiten danen, eta bortizkeriara jo gabe, noski. Gustatzen zait, adibidez, gure kuadrian, ia egunero, barkatu, eztabaidatzen ari gara, ez dakit zergatik garen oraindik kuadria egia esan. Zein izan da zuen azken eztabaiden top 3? Top 3? Bai, top 3. Azken, eske lotxata dena batit, azken eztabaidetako hola indartsuenetako bat izan zen, ea kapaz gaeran karrerillarik gabe 3 metro salto egiteko, aurreran. Igual kuadriako norbaitek egingo du, Batek esatezun baietz, baina nik esat nion ez flipatu bazala. Baina hori oso eztabaida argitzen erresa da. Apostua jarri mai gainean eta egin. Bai. Metro asko da. Eske guko esate genion. Eta guk esate nion, bain salto bain, eta beak esatzen duen ez, eske plazer din gaude eta ratxa mateit. Nik diot baietz, nik egin dituzkela 3 metro. Ez, gero behiratu genuen interneten, eta ez, ustetzala pertsona sedentario batek bat 80 eta 215 tartean, uste tarte horretan, esaten zula, eta kirolaria zenak, 250 edo, ez dakitea agian. Inbeste da 3, Zit. Bai, 3 asko da, Nik uste nire burua etzan da, eta iruditzen zait, erresaltatu beharko nukela, baina igual hortik 3, bat 80etik 3 asko da gola, bai. Bai. Hori izan zen bat, beste eztabaida hola, eske gure eztabaida guztik ikuste estilontako dia, gutxo gora bera zuek idea bat hartu ezazuen. Beste eztabaida bat, eske bentsetzegi guatzen, Bai, estilortako eztabaida gehiago. Gure kuadrian genuen batea izaskun da hemen entzuleok, Tolosatik Uzturremendi iruntz dagoen Ibarra herriaren auzo bat, eta Ibarra herriarena da izaskun, ez da? Bai. Eta bertan kroketak beti izan dira oso famatuak. Eta horren nire kuadria batek zioen, horrentxe du daukat, 50 edo 100 ziren, 50 izango zela, edo, ez dakit. Kolpetik jantzitzakeenak. Beti bili ginen espekulatzen horrekin, eta iniz ezken nuen argitu, eta nire kuadriako ura hiltzen, eta ez dugu argituko,
Baina beti izan da pixkate gure eztabaida iturri. Edo zin zalantza sortzen danean edo, bai, zea, 50 kroita jango dituk eta pixketola. Bueno, Xabi, hemen zerbait dauka esateko, Xabik. Guk ere eztabaida bioki dugu, Eta? Ta noiz baiten egon gehaitekotan. Baina ez egin. Ez dugu. Nahi gaina irutzea gero, zertako, nazkatu itezea, Gero, berez kroketa horiek jartzen bat. Gero ez dituzu jajan nahi kroketa. Ez da 50, egunez. Ez que un asko da. Un astakeri bada. Kontua da, ez dakigula neurtzen. Esango juri? Kroketa horiek potoloak dira, eta... Bueno, ez askongo kroketa nahiko txikia dira. Debokau dira, Kroketa debokau. Ez dia hain txikia. Badao, berazubiko festetan, nolabeteko... Bomba, ezeizako bomben txapelketa. Ez eizakoak ez. Ez? Ez ja. Nungo dira? Leku desberdinetakoak. Leku desberdinetakoak. Horre gainera, erronka berezi bat jartzen dio lehiaketari. Jendeak esaten du, nik pasteleri ontako bost bomba bai, baina beste ontako bost ez, ze hauek potologoak dira, edo hemengo krema da beste ez dakit harinagoa, edo ez, eta orduan. Nahi, iruditzait, pertsona horiek gero jazintuztela bomba jan. Osea, oitin da gero? Noa, zuk ezakik jakingo duzun, baina gure klaseko batek hor parte hartuzun, eta ez dakit finalea edo ez. A ber, noak igual ez du gogoratuko hori, zuk noa lehenengo egunez gure laborategian ikustean ezagutu etzenuen bezalaxe zure ikaskide izan dagoa zenean 3 urte lehenago edo lau. Gehiago. Lau. Batxillergoan ontzina delkarrekin. Ez, baina eske, nik hau beti esan dut, eta inorrek ez di sinisten, baina bueno... Eta ez dizu sinistuko. Eta, evidentemente, baina bueno, nik alare... Defendatuko duzu zure... Defendatuko dut. Aldama zara bapatean. Ari zara hemen epaitegiak libratuko zaitulakoan, oso ondo. Ez, baina, a ber, foko bat zeon, niri begira, begiz gaina, gehigarri bat, miopea naiz. Luz eta takigrafos, horrela xari gara, bai? Miopea naiz, eta... Ni baita miopea naiz. Claro, eske... Bueno, deno geha miopek, bale, ondo. Eta osea, miopea naiz eta foko bat nekan ni behira, eta orduan enun ondo ikusten, eta nire argumentazioa. Bueno, eta geho, fokoa, itzali izanen eta, orduan bai, ez autu nun, baina foko... Bueno, ez autu zenun, ez autu zenun ere nahiko gaitasun sozial justukoarekin, Bueno, baina nire gaitasun sozialak horrelako dira. Ez, nik esan honen ikon alde asko aldatu naizela, ordu nintzen zer gertatzen. Barkatzeiot. Iraganeko noak ez zuken eneko barkatuko. Oain bai, ja, aldatu naiz. Xabi, zure maite duta zein da? Nire maite duta. Kontua da, kuadria egun bertan, kuadriako batek biziketan asko ibiltzeanak kebranta hueso esazokan, martxa txirindularitza bat, urte guztia sakrifikatu du, igual parranda gutxigo etortzen, bazkari eta farita bai gutxigo etorri da, eta zoritxarrez, azkeneko 2 astetan, pare bat eroriko eukiditu, azken astean, 2 eskuetan, zauriak eta zuloak eukiditu, belaunetik ere gaizki ibili da, eta azkeneko egunetan, tripatik ere, ez dakit, janaria ez zitzaion sartzen, gelak eta botaka eragiten zioten, hala ere, aitarekin kotxe hartu eta han lehenengo marra hortan azaldu zen, eta behin guk pentsatze genuela dena ondo zijoala, 100 kilometro, 110 kilometro ondoren, ja esan belaunak esan zuen oso potolduta zuka, dena inflamatuta, tripa ere komunetik pasa beharra izan zula, botak gaitezulako, eta egia esan atzo Instagramen edo jarri zuela testillo bat argazki batekin, urte beteia bizikletan ibili ondoren euritan gogo gabe 7-8 orduko entrenamendu batzuk baita iten, igual pena bat eman zigun kuadriako, azkenen bakigu beak asko sufritu dula, guk bitarten parrandan taulago den afaritat, eta beak afarita bai azaldu, baina gero etxea jun beharra zeukan, eta azkeneko astetan bakigu gaizki pasa dula, eta orduan bai gure bai peni eman zigun alde honetikan, kuadriaguna ere galdu, egun guztia denok bateragoen bitartean behan zegoen, eta behin karrera utzi zula, ezin izan zuen bere kabuz kotxa jetxi, eta atxaldeko 4etan hemen Tolosan, eta igual atxaldeko 8etan nola jatu zen, eta behin ja hor berandu aiota ezan gukinen. Hemendik, besarka batez zure lagunari, grazia asko egin dit, Xabirentzat sakrifizio handiena ezin izan du gurekin parandan atera, esan duela 3 aldiz. Ez tipuak astean 6 egun seriak egiten pasadituela urkizuko antenara igotzen, ez, parandatara ezin izan du etorri. Gauza seriak bere kabuz aldituen, gero bai,
kasua da bizikletan beti ia beti nekin atera dala, o bintzat entramendu xoa ezokala, ni berakin joten nintzen, aldun modun, baina gero igual sakrizio gehiena parranda dira. Igual, kuadriako gehi, ze atera, parrandan atera, ez dakit noa junko autobusa antolatu, eta beak etxean gehatu barzun, eta afaritare ezin zuen etorri, o etortze zanen bere zeakin etortzen, bere janariakin, eta gu bitartzen kriston nafari einten. Ja, bizitza. Oia, hemendik aurre esan du, udaran aldapa gora gutzi eta den aldapa gora joango zaiola. Parranda guztiak zapalduko ditula. Ba, hautxe Xabiren maite duta, eta oraindik Goiuri eta Biona falta da. Goiuri zena zure maite duta? Nire maite duta da gaur goizean hemen gertatu den gauza bat. Ze ari ginen hemen jota fuego lanean, eta noak ipatu du, gauza batengatik. Batzutan pena ematen dio dala nik. Eta orduan batzutan sentitzen dula ni besarkatzeko gogoa. Eta orduan, hori izan du. Hori noaren ahotan asko da, ze garbi utzi diguen baino gehiagotan, berak besarkadak ez dituela jaso nahi. Txaron. Orduan, baizke, pena ematen diazu batzutan, da orduan besarkatu egin nahi zintuzket, esan du. Eta orduan, ez dakit Imanolek, eneko Xabik zegin norbaitek esan du, besarka zazu. Eta orduan noak esan du azkar batean, baina orain ez du behar besarkadarik, Eta orduan, izan da, oso, nola esango dugu, emozionalki gora beratxua, une hori. Ze izan da pasagara, nik besarka bat eman nahi dizut, orain ez duzu besarka da behar. Eta orduan, berak erabaki du nik... Zan potentzialidadea erdigunean zegoena. Nik ez nuela besarka da behar, eta orduan ez ninduela besarkatuko, baina berak ni besarkatzeko gogoa du, baina nik ez nuen besarkadoren behar, berak erabaki hori, eta orduan, besarkadari gabe geratu naiz, baina, esan bezala, hortxe dago, airean dago, besarkada baten aukera. Besarkada pendiente bat da. Bai. Nik esan izut, behar dezunen, esateko. Baina nik erabaki ezaket noiz behar dudan, zuk erabakiko ezo. Beharra bukat. Vale, oso ondo. Hori zinere maite dut. ¿Qué hago aquí? Mirando atrás no soy feliz. Cantarte así no va a servir. Merina Grisen mejor ari gara entzuten kantu puxka hause. Eta hemen gure txatean hainbat eta hainbat mezu. Jasta egunon Inigoren kamiseta eharra, alkandora bada, gorka, baina bai, ados, eskerrik asko. Dantza 30. Ez da, 30 gaur egun ja, ona otxarra den egia esan. Nire maite duta da, atzo Jose Mari Iparragirre institutuko ikaslek gerrari buruzko antzerkia sortu eta erakutsi zutela. Hainbat lekutan izan dira. Eta atzo 2 emanaldi egin zituzten, urretxun. Aber, Indiokerrek ze kamiseta daraman gaur egun, ondio Indiokerrek gaztiak. Indioker, nere kroketa ere jan, diote hemendik. Gaur indio zuenan edukiko duzue, dio Indiokerrek. Indioker guk deitzen diogu bere Twitch profilari horrela ditu ziolako, baina indio lagunentzat. Beraz, zituenetik neronek idatzi beharko dut, nahiarak bakarrik utzi nau eta. Ados, ez dut ulertzen esaldi hau ondo, Indioker? Zu hona zatoz, bai, gaur indio zuzenean, baina... Nahiara ari da idazten. Nahiara, kaixo, jo... Esan ez, nola, gaur indio hona datorren, txatean bera dagoela. Eskerrak izulpen egiteko zauden, zen espesito nago. Beronek ez dit neuronak oso piztuta izate albidetzen, Nahiara. Bale, gaur indio zuzenan izango duzu, beraz zituenetik Nahiarak idatzi digu, bakarrik utzi duelako. Nahiara, animo egunarekin, eta hori, eskerrik asko Goiuri dio Nahiarak, hoixe. Nik ez dut maite bada zerbait askotan ez dakit hitz egiten duguna eta garatzen duguna gure bizitzan, baina gero ez dakit errealitatearen momentutan askotan falta ere egiten zaiguna, eta da, ez dut maite barkatu esateko inkapazidadea duen jendearen doai falta hori. Zerbait gaizki egin edo zerbaitek norbaite mindu eta barkatu esan beharrean isilik geratu edo gai aldatu edo bai, edutze zaite ardura afektiboa zain beste hitz egiten dugun honetan badela, barkamen eskaera bat ere batzutan gutxieneko minimo denominatzaile hori eta ez dut maite jendeak hori, gaitasun hori ez garatzea naiz eta teoria igual ezagutu. Eta historian ere gaurko maite dut
maite dut ezan. Que no hay nada que sentir, poco te puedo pedir, tú solo guárdame en una cajita, porque quiero que seas feliz, pero que nada te sepa a mí. Entzuleok 10:40 minutu, mejor Merina Grisen kantuanekin egingo dugu hurrengo minututxua, eta laizter izortze santinen eskutik, zientzia giroan murrilduko gara, hemen bigarren kafean. Bueno, eta bide batez, Noa, Eneko eta Xabi, egit gero egokituko zaizuen gurera hurbiltzea. Xabiri uste baietz? Bai, nire bai. Eta beste hori, bueno, pixan nahi eran akaso. Sobre la marcha izan. Aio. Agur, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan, gu gira lehen indaga, EH baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana, bai ala bai, egin behartzen talde guztiekin PSN barne.
Bizkaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional murritz batekiko urruntasuna bai, arditzen ari dela gazteen artean oro ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6-tatik 10-etara. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a Ikasturteko azken zientzia saioa izango dugu segidan bigarren kafean. Izortze Santin Gomez gure irakasle partikularrak ikerketa bat. Minbiziaren diagnostikoarekin eta tratamenduarekin loturiko albiste bana, eta Ameriketako Estatu Batuetako kongresu batean izan den gertaera bat ekarri dizkigu gaurkorako. Jakin badakigu, ikasleak urte garai honetan bezala, bera ere, gauza askorekin ibili dela azken aldian eta eskertzen diogu, ikasturte amaitu aurretik, azken saio honetarako tarte hartu izana. Beti bezala, Euskara Ederrean eta denok ulertzeko moduan azalduko dizkigu gauzak, eta denbora gehiago galdu gabe hasi egingo gara. Izortze Santin Gomez, egun honetan ongi etorri. Kaixo, egunon hori. Zer moduz gara, jada urak baretuxiago, lasaixiago? Bueno, pixka lasaiago nabil, baina oraindik azken zanpa geratzen zaigu hemen unibertsitatean. Bueno, animo, geratzen dene azken esprein horrekin, eta gero alde neurria mintzat, saiatu udara gozatzen. Izortze, ez dakit zientziaren tartea dau, egun hauetan sekulako beroak izaten ari gara, ez dakit zure alorra akaso ez da izango, baina bero hauekin ez dakit, jada kezkatuta gaude, baina hauek etorkizunari epe laburrean hemen txekeratuko dira, horrelako uda gehiago izango ditugu, edo zer moduz dara mazuzuk beroa? Ni beroa gaizki eramaten dute, esan behar baizut. Gaztetan asko gustatzen zitzaidan, baina ja zaitan beste gustatzen. Kezkatuta egia esan, kezkatzen du. Hau geratzeko etorri da, eta badiduri okerrera ingo dula. Orduan, edo neurriak hartzen ditugu nolabait aldaketa klimatikoari aurre egiteko, edo, munduak kriston aldaketa jasango ditu eta ez dira batera onak izango. Zalantza izpiri gabe, eta orain ikusten ari garenarekin behintzat, baikorrek izateko motiboak ere, ez dut uste, oraingoz behintzat badauzkagunik. Izortze, aipatu dugu, nolabait ere 4 puntu edo 4 gai proposatu dizkiguzula gaurkorako, eta lehendabizikoarekin hasiko gara, ondo iruditzen bazaizu, aurretan obesitateak DNA marka epigenetikoak uzten ditu, ikerketa batek plazaratu duenez. Zuri utziko dizut aukeratzen, nahi bada nondik hasi, esan nahi dute marka epigenetikoak edo epigenetika zer den azalduz hasi, edo nahiago duzun lehendabiziki ikerketaren inguruko testu ingurua jarri, eta gero sartu epigenetikan, zu nahi duzu moduan? Nik uste azalduko dizu dela marka epigenetikoak zer den, eta horrela nik uste ikerketa hobeto ulertuko dela, bale? Ados. Orduan, marka epigenetikoak nire lankide bati entzun nion azalpen hau, eta nik uste oso erreza dela ulertzeko. Guk daukagu gure denean gure informazio genetikoa, ez? Gure DNA da liburutegi bat bezala, bai? Eta gen bakoitza izango litzateke liburutegi horretan dago liburu bat, bai? Baina jakiteko ze orrialdea ireki behar dugun, eta ze informazio iraki behar dugun liburu horietan, imaginatu post-it bat jartzen dugula orrialde horretan, ez? Marka bat bezala izango litzateke, marka epigenetiko bat izango litzateke post-it hori, eta horrek esango likuke ze liburu horren ze momentutan irakurri behar dugun, ze orrialdetan irakurri behar dugun, bai? Orduan, marka epigenetikoa dira azken finean gure denean dauden post-itak esaten digutena ze gene aktibatu behar diren eta ze gene isilarazi behar diren nolabait. Bai? Eta ez dauka zer ikusirik informazio genetiko berarekin. Ostera jartzen diren marka batzuk direlako. Bai? Ez dakit gutxi gora bera horrela ulertzen da.
Bai. Oso ondo Bai. metafora ona, liburutegi. Zunaren arabera, ulertu dugunaren arabera mintzat, tresna baliagarriak dira, ez? Bai, noski, tresna baliagarria dira, eta gainera, inguruneak kriston efektua dauka postika hauek non jartzen diren erabakitzean, bai? Genetika da, genetika horrekin jaiotzen gara, baina gero inguruneak nolabait marka horietan eragina izaten du, bai? Orduan kasu honetan zer da aztertu dutena? Umeetan obesitateak marka horietan eduki dezakeen eragina, bai? Orduan hartu dituzte umeen odol laginak nerabezaro aurretik eta nerabezaro ostean, batez ere obesitatea zeukaten umeena, eta ikusi dutena da obesitate horrek, obesitateak eragiten duen egoera metabolikoak, marka horiek agertaraztea edo desagertaraztea eragiten duela, bai? Eta marka horien agerpena edo desagertarazpena eragina duela ume horiek insulinarekiko erresistentzia garatzearekin ala ez. Bai, insulinarekiko erresistentzia ulertzeko da, zerbait garatzen dana, batez ere gero diabetesa eragin dezakeena, intsulinak egiten duena da, burmuinean, giharretan eta seinalizazio bat piztu, eta orduan, ehun horiek ez badute gaiztasun egokia intsulina hartzeko eta irakurtzeko esan dezagun, orduan diabetesa sortarazi dezake. Bai? Orduan, hor lotura bat ikusi dute, obesitatea eta intsulinarekiko erresistentziarekin, hori aldez aurretik ezaguna sana, baina ikusi dutena da, hor marka epigenetiko hauek eragina eduki dezaketela. Aurren obesitatearen inguruan, azken urteetan desente hitz egin izan da, izortze, zentzu horretan, nolabait ere ez dakit, niretzako izan da ez, kasu honetan, aurren obesitateak izan ditzaken ondorioetako bati, nolabait ere izena jartzea, esan nahi dute, entzutea marka epigenetikoak uzten dituela denean, akaso ez genuke hain ondo ulertuko, baina hori diabetesarekin edo balizko diabetes arriskuarekin lotu ezkero, gauzak horrela kontatzeak askotan esaten dena, ez? Gauzak kontatzeko moduak edo divulgazioak berak eragina izan dezake, da jendeak orain belarriak tenteago izan ditzake, aurren obesitatearen inguruan jada nolabait ere izena-bizenak edo jarri zaizkiolako? Bai, nik uste dute horrelako ikerketak lortzen baldin badu jenderaino iristea, ez? Askotan ez da erresa, ez? Ikerketa hauek egiten dira, eta jendeak ez du hien berri, ez? Baina iristen baldin badian, nik uste dut pentsarazten dietela, ez? Zenolako bizimodua daukate ume hauek, eta zenolako eragin aukiko daukaten bizimodua etorkizunean, ez? Eta ja ez da bakarrik zer gertatu daiteken, eske ja gertatzen ari dira aldaketak, marka epigenetikoetan ja gertatzen dira aldaketak etorkizunean eragin bat izango dutenak. Orduan ikuste dut baietz, jendeak horrelako ikerketak entzuten dituenean, bere barrenak nolabait mugitzen ditula, eta espero dut, neurriak hartzea, umeetan ematen den obesitate horreri aurre egiteko, ez? Eske pixkat da kontraintuitiboa, ez? Umea eta obesitatea badirudi ez dakala logikarik, ez? Baina, gaur eguneko epidemia nahiko garrantzitsua dela esango nuke. Eta zentzu horretan, askotan tarte honetan aipatu izan duguna, izortze ikerketarako baliabideak bideratzen baldin badira, ikerketak garapena izango du, eta akaso, orain diabetesarekin lotu den bezala, beste gaitz eta patologia batzuekin ere lotzeko bidea ekarri dezake, horrek ere bidea egiten badu, garapena izaten badu, beste gauza batzuk ere topatu daitezke. Izan ere marka epigenetikoak ez dira bakarrik honekin lotu, aldez aurretik beste zenbait gaixotasunekin ere lotu izan dira, ez? Ikusi da inkluso umeak amaren uteroan dagoenean, amak eramaten duen bizimodua fetoaren epigenetikan aldaketak eragin dezakeela, eta epigenetika hori gero lotzea ume horrek garatuko dituen gaixotasunekin, ez? Orduan, oso pilpilan dagoen ikerketa eremua da, eta nik uste gero eta gehiago aztertuko dela. Gertutik jarraituko dugu, aurrera begira ere, eman ditzaken edo zabal daitezken bide berrien inguruan hausnarketa egiteko, eta hemen datorren hilabetetan ere, aipatu ahal izateko, bigarren gaia, bigarrenek eta hirugarrena nolabait ere minbizia dute, ardatz modura, hoietako bat diagnostikoarekin eta bestea tratamenduarekin lotuta. 14 proteinen detekzioan oinarritutako biomarkatzaile bat aurkitu dute, biriketako minbizia diagnostikatzeko balio duena, minbizia garatu baino 5-6 urte lehenago. Lerroburua irakurrita izortze, nahiko albiste baikorra da ez, detekzioan garatzen baldin bada hori beti da positiboa.
oso interesgarria, ni betik esaten duana, detekzioa eta prebentzioa izaten da hoberena tratamendua baino, ez baditugu gaixotasun horiek garatzen, edo oso goiz diagnostikatzen baditugu, prebenitzeko aukera daukagu, eta horrela ez ditugu tratatu behar, ez? Orduan, niretzako horrelako ikerketak oso interesgarria dira osasunaren zaintzan nolabait, ez? Hemen egin dutena izan da, hartu dituzte kohorte ezberdinetako milaka eta milaka pertsona, hartu dituzte odol-laginak, eta egin dutena izan da ikerketa proteomiko bat. Horrek zer esan nahi du, odol-laginak horiek hartu, eta ze proteina dauden begiratu. Bai? Itxuan egiten zuten, lagin guztiak aztertzen zituzten, eta gero, aztertu dute ikertutako pertsona guztietatik zenbatek garatu duten minbizia. Bai, konkretuki birikietako minbizia. Eta hemen, adimen artifiziala erabilita, datu guztiek aztertuz, imaginatu, datu kopurua da ikaragarria, ez? Milaka pertsonetan proteoma guztia aztertzea, eta ikusi dute seinale bat dagola, minbiziarekin lotuta dagona, 14 proteinez osaturikoa. Bai, ikusi dute 14 proteinen kombinazioa daukaten pertsonak, probabilidade handiagoa dakatela birikietako minbizia garatzeko. Eta dena superinteresgarria da, seinale hau agertzen dela edo ikusi daitekela, detektatu daitekela, minbizia garatu baino 5-6 urte lehenago. Bai, hau oso interesgarria da, esan nahi duk, gure gorputzak nolabaiteko aldaketak pairatzen ari ditula minbizia garatu baino lehen. Bai, hemen ikusi dutena da, eta hau ere oso interesgarria iruditu zait, birikietako zeluletan trantsizio egoera bat bezala gertatzen dela. Tumorala bilakatu baino lehen, trantsizio egoera batean daude, eta trantsizio egoera horretan daude zelulek dira zuzen ere proteina horiek liberatzen dituztenak. Horiek detektatu ditzazkegu eta aurreikusi pertsona batek minbizia garatuko duen ala ez. Hau zergatik da garrantzitsua, logikoki, imaginatu, prebentziorako kristolako lanabesa da. Pertsona horiek arrisku handiagoa dakate, orduan kribadoetan sartu daitezke, eta kontrolatu altzaile urtero ea minbizia garatzen duten ala ez. Baina gainera proteina horiek nondi datozen ere aztertu dutenez, ikusi dute tratamendu batzuk hobeto funtzionatu dezaketela. Orduan, prebentziorako tratamenduetarako pertsona horiek ere aukeratu daitezke. Orduan, nik uste dut oso ikerketa interesgarria dela, eta baita ere beste minbizietara eraman daitekena, ez? Gainera, aipatzen duzun hori ez, ikusten baldin bada, balizko arrisku talde horretan edo daudela 5-6 urtetik lehenago, zuk aipatzen duzun hori, jada jarraipena askozaz ere akotatuagoa edo egon daiteke, eta lehendabiziko zantzuren bat agertu orduko, askotan esaten du ez, detekzio goiztiarraren garrantzia, lehendabiziko zantzuren batea agertu orduko, jada tratamenduarekin hasi daiteke. Hori da, beti esatute hori zuk esatezunaz, minbizia alik eta goiztiarren detektatu behar dela, eta horrela pronostiko asko zobia dela, ez? Hemen lanabesa ezin hobea. Kontrol hori, gainera prebentzio tratamendua jarri daitezke, ikusi dute zitokina baten inhibitzaile batek eragin auki dezakela prebentzioan, orduan, nik uste dut emaitza oso interesgarria dela. Ez dakit, zeinen erreza izango dan klinikan implementatzea, suposatzen dut merkea ez dela izango betiko kontua, ez? Eta, hori aztertu beharko litzateke, baina printzipioz lanabesa ikaragarri interesgarria dela argi dago. Esan dugu, garrantzitsua dela detekzio goiztiar hori, diagnostikoan asmatze hori, eta, diagnostiko horretan, hain goiztiarra ez den kasuetan ere, gero tratamendua dago. Eta urrengo aztertuko dugun gaiak, tratamenduarekin du lotura. Hor jarri diguzun izen hori, badakit beste batzuten ere aipatu izan dugula, baina beti gaizki esan izan dut, beraz, zuri utziko dizute aipatzen, baina kasu honetan tratamenduaz hitz egin behar dugu, edo tratamenduaren inguruko estrategia terapeutiko bati buruz, ezta? Bai, hori da, eta kasu honetan CRISPR famatua erabili dute, hori egiteko, CRISPR-Cas teknika. Gogoratzen baduzue 2020 urtean kimika Nobel saria eraman zuen Jennifer Doudna, Emmanuel Charpentierren zendeneko beste ikertzaile batekin, CRISPR-Cas teknikaren aplikazio biomedikoa garatzeagatik. Bai? Hemen pausu bat gehiago eman dute. Nik beti CRISPR-Cas buruz hitz egin dizuedanean, esan dizuet dela
lanabes bat gure DNA editatzeko. Mostu itzatzi, bai, hor aldaketak egiteko. Kasu honetan, egiten dutena da DNA detektatu beharrean RNA detektatu. Bai? Badago gene bat, P53, igual noiz entzun duzu, ez nahiko formatua da, tumore supresore gene bat, horretan mutazio bat ematen denean, gure zelulek egiten dutena da zatitzen den direnean kontrola galdu eta kontroli gabe zatitzen dira eta orduan tumoreak sortzen dira. Bai? Arazoa da, gene honetan mutazioak gertatzen direnean, farmakoen bitartez tratatzea oso zaila dela. Bai, CP53 mutatuak sortzen dituen proteina horiek ez daukate farmakoentzako lotura gune egokirik. Orduan ezin da inhibitu. Proteina hori farmakoen bitartez ezin da inhibitu. Orduan hemen ere egin dute CRISPR-Cas, beste bat, ez da Cas bederatzi da beste Cas bat, erabili, gene horrek sortzen duen RNA molekula detektatzeko, RNA molekula mutatua. Bai? Orduan, sistemak RNA mutatu hori ezagutzen duenean, zelula tumoral horren DNA apurtzen du. Bere apurtu, zatitu, eta zer gertatzen da zelula baten DNA zatitzen badugu, zelula hori hil egiten dela. Bai? Oso modu espezifikoan, zelula tumoralak, P53 mutazioak dituzten zelula tumoralak, eraizeko modu bada. Ados. Horrela kontatuta esaten duzun moduan, azkenean ezelan nekeza, ez dakit, astuna ere bai ez, zelula bate apurtzen da, eta gero egin behar duzu zati bakoitzaren azterketa, eta hor topatu behar duzu, ezagutu behar duzu, ondo gero kontra egin izateko, eta horrela, honetaz ideiarik ez daukagun ontzat, badirudiez ikerketa lan hori nekagarria, astuna esango dut, horretan dihardutenak akaso pasioz biziko dutena, baina bai, nekagarria, eta une oro beti ere gauza berria bilatzen, eta ikertzen aritu beharraren sentsazio hori ematen du, ez dakit horrela ote den, edo nola ikusten duzunzuk? Bai, klaro, ni oso modu errezean azaldu dut, baina segurazki lan hau egiteko urteak eta urteak egongo ziren, izan ere, Nature aldizkarian publikatu dute, eta esatizu Nature aldizkarian publikatzen diren lanak ez direla urtebeten egiten. Orduan, suposatzen dut, eramango zituztela urteak eta urteak, teknika honen eraldaketa ezberdinak egiten, bilatzen zein izan zitekeen itu egokiena. Orduan, bai, nekeza da seguro, lan handia egin dutela seguro, baina, emaitzak behitu hor daude, eta baita ere, aurrekoan bezala oso erabilgarriak izan daitezkenak. Zemen P53 genearen kontra joko luke teknika honek, baina beste tumore batzuetan implikatuta dauden beste gene mutatuen kontra egitea ere oso modu errezean egin daiteke, jabein teknika esarrita dago. Zentzu horretan, minbiziaren inguruan, prebentzioaz aritu gara, orain tratamenduaz ere bai, eta mezu nahiko baikor hori ez, beste arloetara edo beste minbizi batzuetara ere eraman daiteken ikerketa lerroa edo izan daitekela, eta horrek bi kasuetan ere, baikortasun mezu hori behintzat, emateko modua uzten digu. Akaso, laugarren eta azken puntuan izortze, baikortasun gehiegirako lekurik ez dago, Amerikako estatu batuetan, orain azalduko dugu, baina lerroburu bezala erabili dezakegu ez, lehengo lepotik darabiltela burua oraindik ere estatu batuetan. Bai, ala da, eta hontaz hitz egin dugu aurreko saioetan bai, beste adibide bat, ez? Beste adibide bat da. Badago asoziazio bat, Ameriketako diabetesaren asoziazioa. Diabetesean lan egiten dugurontzat oso asoziazio garrantzitsua da, ez? Azkenean Ameriketan dago ikerketa oso potentea da, eta urtero egiten dute kongresu bat. Bai? Aurten istilu txiki bat egon da, bidali dizuen Instagrameko estekan hori ikusten da nola polizia bidaltzen duten da dena. Kontua da, badagola diabetesker deitzen deneko aldizkariko editore bat, Steve Kahn, diabetesker gainera da Amerikako diabetesaren asoziazioaren publikazio bat, ez pentsa ajenoa denik, eta gizon honek eta beste ikertzaile batzuk idatzi zuten artikulu bat, Trumpek zientzian egiten ari dituen murrizketen kontrakoa. Finantziazioaren murrizketak, kaleratzeak egon direla, proiektuetan txegu kliniko pila bat eten dituztela, zenbait osasun neurri ebidentzia zientifikoaren kontra dijoaztenak, kritika, garrantzitsua, baina erabat logikoa, ikertzailea zaren enean. Hau diabetesker aldizkarian publikatu zuten,
eta ikertzaile hau eta beste batzuk justo kongresuaren atarian, artikuloien kopia banatzen egon ziren. Bai? Orduan adak, Amerikako Diabetesaren Asoziazioak erabaki zuen hori ezin zela egin, eta polizia bidali zuen, eta hortik bota egin zituzten. Hori ez zutelako egin. Eta hor kriston izkanbila egon da, adako presidenteak dimititu du, 2027an kargu hartuko zuena dimititu du, bazkide pila baten kritikak egon dira, eta kriston izkanbila. Eta egon da gauza bat, niri graziosa iruditzen zaidana, dela Streisand efektua. Badakizu zer den Streisand efektua, nieneki? Streisand efektua da, zerbaitek, kasu honetan artikulu honek ez zuela inolako zabalkuntzarik, oso jende gutxik irakurri zuela, eta istilu hau gertatu zanetik, zabalkuntza pila bat handitu zala, eta irakurle pila bat izan ditula. Eta horrek deitzen da Streisand efektua. Gutxik irakurtzetik asko irakurtzea pasatzen danean. Orduan, gertatu zena negatiboa da, oso negatiboa da, berriro ere zientzialari eta ikerlarien kontrako jarrera erakutsi duelako, ez? Baina behitu, orain, jende gehiago irakurri du artikulua eta segurazki jende gehiago babestuko du ikertzaile hauek. Orduan, jakin dezazuela, Streisand efektua nondik datorren. Barbara Streisand, abeslaria du izpide, kontua da, guain dela urte batzuk, argazkilari batek egiten zituenak horrela bere helikopterotik argazkiak, egin omen zuen Barbara Streisanden etxearen argazki bat. Eta bere webgunean publikatu omen zuen, eta Barbara Streisandek egin zuen salatu argazkilari hau, $50 milioi eskatu zizkion, baina kontua da, Barbara Streisandek salaketa hau jarri aurretik, ez da txuten. Izortzi orain entzuten gaituzu? Bai, ez dut Goiururen azkenengo partea entzun. Baina entzulek entzun badute... Denek ez, streamingen ez digut entzun bai. Bueno, hori da, kontua da, argazkilari batek, Barbara Streisanden etxearen argazki bat egin zuela, bere webgunean jarri zuela, eta Barbara Streisandek salatu egin zuela argazkilari hau, eta oso haserre zegoela, eta $50 milioi eskatu zizkiola, baina kontua dela, Barbara Streisandek salaketa hau egin aurretik, argazki hau, webgunean egontzen denbora guzti horretan, soilik 6 aldiz deskargatu zela. Eta Barbara Streisand kexatu zanen aurretik milaka eta milaka deskarga izan zituela argazkiak, berez, kalterik etzion eragin argazki horrek Barbara kexatu zen arte, horregatik Streisand efektua. Beitu, niene, ere onera gator gauzak ikastean, nik enekia zergatik. Batira, kasu honetan ere, gertaera bat salatzera joan, eta behintzat, urak arrotu ditu ez, eta horre barruan elkarte horretan, asoziazio horretan, dimisioak eta kargu hartu hartzutenek kargu usteak beraz, zalaparta behintzat sortu da, akaso neurri batean behintzat, helburuetako bat hori izan ziteken, ez izortze? Seguro baietz, ze irakurri duanagatik editoreak egin zuena izan zen, justo kongresu horretarako 1000 ale, bere artikuluaren 1000 ale imprimatu hor banatzeko, ez? Orduan, nik uste salaparta segurazki berak ez zuela esperoko polizia bidali eta hortik botatzea, ez? Baina, nahi zuela mezu hori kongresura zijoaztenen artean zabaltzea, ez? Eta, polizia joan zen ez eta bar, oi hartzun handiagoa izan du, eta, ea horrek zerbaitetarako balio duen behintzat. Begira, askotan, handien kontra eta erraldoien kontra keinu txikiek ez dutela zertarako balio pentsatzen dugu, edo pentsarazten digute, kasu honetan, begira, kopia batzuk banatzearen keinu utxar lorrekin, begira azkenerako, zenbaterainoko arrabotsa sortu den, eta zentzu batean behintzat, kaso beste bide batzutatik jakingo ez genuen zerbait, jakitera ere iritsi gara. Izortze, esan dugu, ikasturteko azken saioa genuela gaurkoan, eskerrik asko, aurten ere guri zientziaren inguruko notizia eta ikerketak eta horrelako gauzak ekartzeagatik, alduzu neurrian udaran atxeden hartu, deskantsatu, azken asprin honekin animo, eta ondo bidean, irailetik aurrera ere izango dugu berriz ere elkarren berri. Bai, eskerrik asko zuei, oso gustora naiz, beti bezala, eta, datorren ikasturtean jarraituko dugu. Eskerrik asko Izortze, ondo pasa. Aio. Entzuleo, Gabi Lincolnen Throw It Away entzuten ari gara, arekin aritu gara azken minutuetan hortxe Izortzeren azpian nolabait abesten ari zen emakume ondia Gabi Lincoln zen eta bere Throw It Away kantuarekin.
Egingo ditu urrengo bizpairu minutuak, Laister beste gai, beste helduleku batzuetara begira jarriko gara, Euskal Spotting Weekend delakoa aztertzeko aireportuen hurbiltasunetatik, argazkilaritza, saioak egingo dituztelako. Life and love it brings, so keep your hand wide open if you need anything. Throw it away, throw it away. Give your love, live your life each and every day. And keep your hand wide open, let the sun shine through, 'cause you can never lose a thing if it belongs to you. There's a natural obligation to what we own and claim, possessing it and belonging to, acknowledging a name. So keep your hand wide open if you're needing love today, 'cause you can't lose it even if you throw it all away. Throw it away, throw it away. Give your love, live your life each and every day, and keep your hand wide open, let the sun shine through, 'cause you can never lose a thing if it belongs to you. Cause you can never lose a thing if it belongs to you. 'Cause you can never lose a thing if it belongs to you. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. But don't be unkind, it don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78
hemezortzian banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta hemen gabiltza entzuleok Jan Tirsen entzuten, gaurko egunez jaio zen 1970ean Bresten, Frantzian, konposatzailea, pop eta batez ere soinu banden egilea, eta askorentzat, joan den mendea amaieran, 20. mendearen amaieran, abiatutako, nolabait frantziar kantu berriaren, edo, Nouvelle chanson français berri horren, sortzaietako edo kideetako bat, askorentzat oso ezaguna, entzuten ari garen abesti honen pelikula beragatik, Kontin de un autre et l'après-midi, ahoskeraz albezela eginda, eta, Ameliren bizitza edo, kontatzen duen, pelikularen soinu bandagatik aski ezaguna. Goizeko 11 eta 17 minutu entzuleok, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Amez bat, beti egoten nintzen, haren bizitan zai. Uztaileko lehen egunetan, Foronda, Hondarribia edo Loiuko aireportuetatik abiatuko den hegaldiren bat hartu behar baduzue, eta aireratu aurretik pista inguruan argazkilari kuadrilla bat ikusten baduzue, ez larritu. Spoterrak izango dira, edo beste modu batera esan da, hegazkinen argazkilaritzarako afizioa duen jendea. Uztailaren 2-4 margarrenez egingo dute Euskal Spotting Weekend, eta egun horietan egingo dutenaz eta oroar spottingari buruz hitz egiteko, ekimen horren antolaketan diharduen Samuel Muñoz Fernández gonbidatu dugu bigarren kafera. Samu, egun honetan ongi etorri? Ez dakit Samuke entzuten gaituen. Bai, Samu, egun hon eta ongi etorri.
Orain aurikularrak piztu dituz, hori ikusi dugu. Horixe. Eta orain bai, egun honetan ongi etorri, Samu. Eskerrik asko, egunon. Samu, bere hasiko gara Basque Spotting Weekend buruz hizketan, baina gu gonbidatu guztiei elkarrizketen hasieran bi galdera egiten dizkigu eta Goiurik egingo dizkizu galdera horiek. Nik bi egingo ditut, baina bat aukeratu behar duzu erantzuteko, bakarrarekin konformatzen gara. Lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela esango balizu, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain arteko guztia. Konta dezakela soilik etapa bat, galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, lehenengo galdera. Bigarren galdera, eta esan bezala bietako bakarra aukeratu behar duzu, bigarrena da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Badakigu galderak ez direla errazak, horregatik biak botatzen ditugu, eta aukera ematen dugu bakarra erantzuteko. Bale, lehengoakin, argi. Egia da, etorkizuna da, eta guztio, eriotzara bidera goazela, baina ez dakit. Nire funerala idearik, bez. Bestea bai, eta zein edako aukeratuko nuke, argi dakat. Esango nuke, nire bigarren haurtzaroa, ni donostiarra naz jaiotzez, eta 2001an Gasteizera joan nintzen. Beraz, 8 urtekin gutxi gora bera, 16-17, nire demagun garai akademikoa, ni garai hori aukeratuko nuke. Hortxe, esan da geratu da. Samu, esan dugu, uztailaren 2tik 4 Euskal Spotting Weekend, 10. ekitaldia. Dena prest, nola doaz, prestaketa lanak? Badijoaz, gutxika, badijoaz. Egia da, duela bi egun arte, plazaren bat kilikolo zebiltzala, baina jada, danak bete dire, berreserban zeuden jendeai kontaktuan jarrirea, eta haiek presaka datu guztiak bidalin dituzte, eta oain arte, oain gehatzen zaigun gauza bakarra da, egunak iristea. Pentsatzen dut, ez dakit, aireportu inguruak, aireportuetako piste inguruiek eta askotan, ez dakit, nahiko gune restringituak edo mugatuak izaten dira, horrek berak mugatzen dizuete, akaso zuek nahiko zenukete parte hartzaile gehiago izatea, baina kopuru aldetik, ze parte hartze kopuru hitz egiten ari gara, Samu? Hiru aireportuetan, lehen Gasteiz 15 pertsona, Hondarribin, Donostiko aireportuan gehienez 10, aurten 9, leku bat geratu da, eta Bilbon 35. Gutxi dira, gure ustez bai, ikusita zein edizioan gauden, baina haena da hemen gauzak esaten dituena eta gehiago ezin badira, ezin dira. Hori da, zezuek, egun horietan, pista inguruan bertan ibiltzen zarete, aireportuko eremu barruan bertan ibiltzen zarete. Hori da. Gure demagun abagunea urtean zehar hau da. Pentsa, egunero edo egunero honetan afizioa dakaten pertsonek aireportu inguruetan ibiltzen diala. Eta ez barruan, hau da, segurtasun maila demagun kakotxen artean islatzen duen eremua, hau da, bertan egoteko aukera ematen digute. Ja da duela, esan duan bezala, duela 10 urte, hasi izan. Eta alde handia dago, pentsatzen dut baietz, ez? Eremu barruan egonda, beste aukera batzuk, argazki egiteko beste modu batzuk, zuentzat ez dakit, horrek berak ere aireportu eremu barruan egote horrek denbora hori aprobetxatu beharrak, ez dakit, presio puntu bat ere sentitzen duzue, argazki honenak atera behar horrekin? Hombre, presioa nik ez nuke esango, baina aukera gehiago. Azkenean, demagun, islada hori hau da, baia modukoa, hori kentzen dugu gainetik, eta hegazkinen ia parera jartzen gera, eta errealidadea ikusten dugu zenorako tamaina dakaten batzuk, nolan maniatzen diren lurrean dauzen bitartean, hori depende beti ere zenolako operazioa dagoen martxan, ez da berdina, karga maniatzen duen hegazkin bat,
eta pues, bidaiariak maneatzen dituen beste bat. Ez da batere berdina. Eta horrela ez jakintasunetik non dago ezberdintasuna? Esan nik ez dakit horri buruz ezer, argazkinari argazkia egitea da kaso nik buruan daukadana, baina zertan ezberdintze dira kargako eta bidaiarien argazkin baten argazkilaritza? Egia esan, desberdintasunak ez dazkate, baina operatiba. Hau da, nolan maneiatzen diren lurrean dauden bitartean. Kargako hegazkin batek, normalean edo Kutxak edo Amazoneko edo Temuko, konpainia horietan behin demagun produktu bat ez saldu baizik eta aukeratzen dugunean, erosten dugunean, normalean garraio bide honen bitartez iristen dira gure etxetara, hau da, gauez bidaiatzen dute, goizean iritsi, zentralera bidali eta hortikan ja banaketa egiten da. Hori da, normalean karga, aire kargaren helburu nagusia. Bestea, A puntutik B puntura bidaiatzea. Hau da, kasu honetan, adibidez, oporretan. Zuek oporretan baldin bazio joazte, eta hegazkinez bidaiatzen badezute, adibidez, Bilbon, demagun, zonalde honetan, bidaiari gehien dakan aireportuak, behin segurtasun guztia pasata eta hegazkinara igo, hori da eitzen dauena. A puntutik Bilbo, oporretara zoazen B puntura. Ondo da. Samo esan dugu, uztailaren 2tik 4, uztailaren 2an forondan ariko zarete gauez, uztailaren 3an Hondarribian goizez, eta uztailaren 4an Loiun arratsaldez. Eguneko ezberdinetan aritzeak ere zuen jarduna ezberdintzen du, baldintza ezberdinak dira, ez dakit, forondako kasuan akaso gauez egongo da mugimendu handiena baipatu duzun merkantzia garraio hori dela, eta zergatik egun bakoitzean eguneko ezberdin hori, leku bakoitzean? Hori da, asteko aldrebeskua Hondarribi arratsaldez izango da, eta Bilbo goizez. Hori da, desberdintasunak asko. Baina, aurreko edizioekin konparatuta, batez ere aukera hau dugu batez be Gasteizko egoera zertxobait hobetzeko. Zebain arte irailean egiten genuen Euskal Spotin wikina. Eta, klaro, irailean dagoen argi denbora edo argi kantitatea ez da berdina uztailarekin konparatuta. Eta, klaro, horrek, haenak aurrera pauso hori ematea gure partetik izugarri ona izan da. Eta, klaro, goi arratsaldeko 8:30 hurbiltzen gea, permiso guztiak eta pasatzen ditugu, eta behinan egonda, ikusita zein datetan gauden, hasieran pulsoka, kamerarekin bakarrik, atera ditzakegu argazkiak, baina gero ja badakigu tripodearen erabilpena, eta horrelako gauzak, profesional alago ingo duela gure lana hor. Batez be Gasteizen. Bestetan, Hondarribin badakigu hegazkin kantitatea ez dela oso handia. Eta bertan agian hegazkin ejekutiboren bat, ager daiteke, hau da horrelako milioika eta milioika diru balio duten hegazkin txiki horiek, adibidez, estatu batuetan asko ikusten dienak, eta horrelakoak, eta, klaro, demagun nazionalki mugitzen diren hegazkinak gero be kontuan hartuta Donostin ere duela hilabete batzuk eta hemendik gutxira bestelako hegaldi europearrak, Europara doazen bestelako hegaldiak promozionatu dituztela, eta klaro hori aireporturako nahiko albiste hona da. Gero ja, klaro, Bilbo dakagu, Bilbon goizean orain arte izan dugun zorte txarra da eguraldia batez ere. Klaro, irailean Euskadin gaude, eta irailean euria da nagusi. Beraz, espero dugu aurten eguraldiak errespetatzea, eta Bilbon oso hurbil egongo garenez, klaro, plataforman bertan egongo gera, eta aukera hori izatea eguraldi honekin, ez dugu horrelako eguraldi asfixiante da itogarria nahi, baina eguraldi errespetatzen duen eguraldia izatea. Eta
Eta ez hiltzea kakotxen artean hor eguzkipean momentu orotan. Beraz, aukeran erdibideko zerbait, eguraldi sanoa esaten dena eskatzen dute ordutan kanpoan aritzeko. Samu, gaur egun badaude aplikazio mordo bat, hegaldien berri, hegaldi bakoitzan noiz iritsiko den adierazten dutenak, zentzu horretan, badakizue, gutxi gora bera jaialdi egingo den egun horietan, ze gazkin mota ikusteko aukera, argazki egiteko aukera izango ote duzuen, badago horrela irrikaz espero duzuen hegazkin modeloren bat edo? Hombre, egia da aplikazioen artean bata nagusitzen dana besteen aldetik, Fly Radar 24, guztiz doakoa da, baina ordaintze aukerak ere baditu, eta claro, depende beti ere zer nolako frikismo maila dakazun. Eta, claro, behin frikismo hori ikusita, agian egia esan doako aplikazio hori bakarrikan doako modu horretan jartzen badezu, badakizu iragarkik izango dituzula, eta datuak, bai, izango dituzu, baina gutxi. Eta gero, behin aurrera junda, datu gehiago izango dituzu. Karo, horretarako dirutza pizkatxo bat utzi behar ez da asko. Nahiko merkea da, baina, klaro, ez dago guztien aukeran. Eta, karo, hegazkinen kontu, azkenean afizio honetan, eraskotako ikuspuntu ezberdinak daude. Nire kasuan adibidez, modeloen bila nabil, bai. Besteen kasuetan, matrikulazioen kontu dago, hau da. Batzuk, nire ezagutzen joan artean, batzuk kuadernotxo batekin doaz, esan ez, ostras, matrikula hau ez dut ikusi, eta argazkia ateratzen diote, behin argazkia aterata, apuntatzen dute, bere kuadernotxuan. Eta horrelako hau, kasu pilo bat daude. Ez da demagun gauza homogenea bat baizik eta oso heterogenea. Bakoitzak bere helburu nagusia daka. Egia da, guretzat, hoberena izango litzatekeela Bilboko eguna igandera edo ostiralera mugitzea, baina ezin da. Batez be, klaro, orain, Amerikara doan Unitedeko hegaldia ateratzeko irrikaz egon gea. Iaz ez genuen aukera izan eta aurten ez da ere. Klaro, hegazkin hori segurtasunez beteta dago, eta autoridadeek ez digute usten. Logikoa danez. Beraz, aipatu diguzu, spottingaren mundu horretan ere, bakoitzak bere azpi mundua edo azpi interesak baditu, argazkiak egiterako ordu horretan. Teknikoki, Samu, ez dakit, kamera, objektibo berezi zehatzen bat, material zehatzen bat izatea komeni den horrelako argazkiak egiteko, edo kamera arrunt xamar batekin ere argazkitxukunak egin daitezken? Hombre, azkenean, afizio hau mailaka doala, uste dut. Ni hasi nintzanean, 2013an, zoom biderlau zeukon, nola zan? Kodak kamera bat neukon. Travelclub.ekin irabazitakoa. Imaginatu, zer nolako evoluzioa izan dudan. Batez be, maila basoan hastentzea, hasierako maila duen kamera batekin, gero ja, gutxika, objektiboen kontu informatzen zea, esan ez, ostras, hau, objektibo, argi asko da sartzen usten duen objektiboa da, erosiko dut, edo bestelako hau, teleobjektibo oso luzea da, 6 milimetrokoa, beste hau erdizkakoa, eta horrelakoa, azkenean informatzen zea, eta zeure maila, habilidadeak, gutxika sendotuz doaz, hobetzen doaz, eta ikusten duzu, ostras, oaindakan kamera, ez da nire mailara iristen. Beraz, aurrera pauso bat ematen dut, beste erdizkako maila hartzen dut. Gero, eta hoberen juten zoan, edo zoazen bitartean. Klaro, logika da, eta zenbat eta kamera potenteago edo indartxoago bat nahi dezunean, klaro, orduan eta dirutza gehiago utzi behar dezu. Ez da diru txiki, eta ez da kantitate txikia ez. Lau zifra edo kasu batzuetan, asko, iago.
Diru askori buruz hitz egiten ari gara. Samu, bukatzeko bi galdera egingo dizkizut batean, zein da orain arte zuretzat atera duzunen argazkirik bereziena, eta zein da buruan daukazun argazki hori etorkizunean atera nahiko zenukena? Eski gogokoen dokan argazki ostras, galdera zaila, ze, claro, urte asko izan dira. Baina ustez, agian impacto gehien izan duen argazkia agian Antonov bat bilau edo 124 Gasteizen egon zen garaia 2021-an. Edo 22an, ez dakit. Askotan juntzan, materiale ustet, Renault fabrika batera bidali behar ziren, ez dakit, bobina edo ez dakit movida horrelako batzuk, eta klaro, oso hegazkin arraroa da. Eta klaro, garai hartan, aireportu inguruetan, jende pilo bat bildu zen, pilo bat. Klaro, fenomeno ia kulturala izan zen. Osea, hori da, hoixe. Hau da, Antonov 124 bat, ez? Antonov 124. Gaur egun, hegazkinik handiena, ze, klaro, Ukrainako gerran, gogoratu behar dugu, handiena zen hegazkina, lehertu intzutela, Antonov 225. Gasteizen ere egon zen, 2010an, baina, klaro, jada ez da existitzen. Egia da, Europar batasuna Ukrainarekin batera, berreraekin nahi dutela, baina, klaro, izugarrizko dirutza da. Eta, klaro, horretarako agian, urte batzuk itxarongo bargo dugu. Baina, klaro, ni hegazkin hori Gasteizen ikusi nauenean izan zen ostras. Berriro hemen dago. Noiz itzuliko da, ez dakigu, misterioa da. Eta, klaro, horretarako, itxaron egin bargo du. Eta beste galdera zein zen? Zein daukazun, atera nahiko zenuken argazkia zein den? Argi dago, nik hemen ez dakatu daik. Edo Air Force One berria, ze, klaro, duela ustete aste bat, agertu intzan Trump presidenteari indako kakotxen artean oparia, Katarreko emirrak egin zion opari berezia, hegazkin berria, Air Force One hori, edo bestela agian espotin aldetik aldenduta agian zuziriren bat, demogun Artemis hiru edo horrelako movidaren bat atera nahiko nuke, mankara hori pizkatxoa eta apartauta dago. Eta bestelako mundu bat da ustet. Bueno, Samu, oraindik ere gaztea zara izango dituzu aukerak eta mugari behintzat aterik ez itxi balizko aukera hoiei. Eskertzen dizugu, gaurkoan uztailaren 2tik 4 egingo den Euskal Spotting Weekenden ingurukoak jakinarazteagatik. Eskertzen dizugu baita ere Spottingaren mundu hau, pixkanaka gure entzulei ere erakusteagatik, eta ondo joan dadila guztia, eta behin uda ostean ere, akaso, beste tartetxo bat egingo dugu, jaialdia nola joan den ikusteko, eta Spottingaren munduan gehiago sakontzen jarraitzeko. Eskerrik asko, Samu? Mila eskertzuei. Aspaldinik bilatu nituen. Entzuleo goizeko 11:28 minutu izango dira, 3 segundu barru, eta gure lagun Indioker dagoneko laborategian da. Laizter Indiorrok jaialdiaren inguruan aritu behar dugu Xabi Arritaren laguntzaz. Han berriro ikas dezakegu arnazten, atxedena behar nuen, behar dugu. Inork inoiz astutako soka baten soinua du hemen. Nahi genuen isiltasuna, lo kanta bat ari nahi zentzuten. Inoreltzen ezen leku bat aurkitu du, errepide hurbilenetik urrun. Han berriro ikas dezakegu arnazten, atxedena
behar nuen, behar dugu. Inorentzen besten leku bat aurkitu du, errepide hurbilenetik urrun. Han berriro ikas dezakegu arnasten, atsedena behar nuen, behar dugu. Entzuleok 11:40 minutu hemen dagoeneko gure txatean hasi dira bata eta bestea, indiokari buruzko iruzkinak egiten, hemen indioker, ze muskulok, guapo diote, eta inigokin besarkada eharra, aupa Naiara, Naiarak dio, ez oso kamiseta elegantia eraman ba, indiorrok aurten babesle berria dauka, ez, kamisetari buruz, ze ongi, beti jatorra, Xabi eta Indioker hermanos de radio, gorka zuretzako tenak dira anai arrebak hemen. Hemen txe Peppermint Sexteten kantu honekin, egingo dugu aurrera. Uda iristen denean, herriak beste ritmo bat hartzen du. Kalea jendez betetzen dira, plazak musikaz, eta egun batzuk egutegian markatuta geratzen dira. Errenterian horietako bat indiorrok jaialdia da. Kontzertuetatik haratago doan hitzordua, musika, herria eta giro berezia elkartzen dituena. Baina holtzaren atzean bada beste istorio bat ere. Hilabetetako lana, ideiak, bilerak eta garrantzitsuena, ilusioa. Gaur, alde hori ezagutuko dugu bigarren kafean. Nola sortu zen indiorrok eta zer dagoen jaialdi honen atzean. Eta horretarako, gurekin dugu bigarren kafearen jarraitzaile sutsuetako bat, eta batez ere, indiorrokeko antolatzaile den indio. Egun hon eta ongietorri bigarren kafera. Kaixo, egun hon. Lehenik eta bain, elkarrezketa hasi aurretik, goiurik... Di galdera mitikoa egin barko izizu. Agian prestauta ekarri. Ezagutuko ditu honek ez, Xabi. Eta erantzun genituen horrekortian. Egia da. Biak erantzun altzen dituen. Bilak bat. Egia da. Orduan jazta. Ez beste badokat. Bai, nik ere asmatu behar nuen beste. Bale, bota. Esango balizute, aukera ezakitzula nahi duzun taldea, zure funeralean jotzeko, ze musika talde izango ditzateke? Funeralean ez dakit minon, pentsatu etola jaien bat edo iten dugunean, edo... funeralean, ze funerala nahi dut jai bat izatia. Eta kontzertu gordun, ez da, nahi beti Batson, Oian Daltzal eta horrelakoak asko gustatzen zaizkit. Bulre bai. Kriston girua montatzeik, minon ustez Batsonekin eharra izango zela. Ados. Venga, bora erantzun dugu bat, zuk beste bat zenuen Juri? Ez, horrela nahiko, gustatu zut. Lehenik eta bain, entzuleak kokatzeko, adibidez, entzuleen batek ez bat maki indiorrok zer den, nola esplikatuko zenuke, zer da indiorrok jaialdia? Indiorrok jaialdia da, nik nakan buruan perlada bat. Perlada bat, lehenoztikan kontzertuak da Landare Tabernan antolatzen genitun, eta hor bertan ikusten genitun kriston talde bila zoztela, txikillak, handilak eta geho jaietan beti berdina jotzen zutela. Eta talde txiki eta kriston taldeak zielak etzakaten tokila.
Ia, ez, duela, ja, 14. urtorrena edo edizioa da. Orduan, pues hori, duela 14 urteetzen, orain ja pixkanak aida aldatzen asuntua, eta ja, pues, herriko talde txiki gehiago sartzen dituzte, txiki, esateko modu bada, ze azkenin kriston taldea dira, kriston musikariak, eta denetik handago. Orduan, nahi nun oieiri tokitxo bat eskaini, sikiera. Ze, pues hori, ikusten genuen, etzakatela tokila. Nahi zutela kriston gogua zozten jotzeko, minon ez zeuden aukeraik. Eta, pixka bat horregi tiraka horrei bueltak ematen, eta gaina baitare dena zentratzen zela toki berdinean, ez? Pues, txosnetan, eta geho udaletxeko estenatoki printzipalian, edo pixka bat dena toki berdinean zen. Jaia, kontzertua, dena hortzean. Orduan, herria oso ondila da, eta kriston toki politak juzte hortikan gauzak txukunak eta politak iteko, eta nahi genuen zabaldu. Eta hoi alde batetikan, eta geho baitare, pues, nahi genula pixkat jendearekin eotia hor jendia gertu sentitzia talde txiki eta musika estilo ezberdinak denetatik jorratu nahi genuen. Eta orduan, pixkat perlada horrekin, komentatu nion lagun batzuei, eta pues, esan ziaten lagunduko ziatela. Insensato horiek, venga, pues ingo dugu. Eta pixka buelta bat ematen, begiratzen txokoak, eta horrela hasi zen pixkatxoa dena. Eta da, azkenian indie rock da, hori, beste gauzak beste erabatea egin daitezkela, eta ondo egin daitezkela ikusteko edo ikustarazteko jendeari, eta hori, ez dutela beti berdinak eta estilo berdinak jorratu behar jaietan beti. Oraintxe esan duzu ez, denak espazio batean zegoela kontzertuta jai guztia, lehen pause horiek nola gogoratzen dituzu, zein izan ziren zailtasun nabarienak? Agian, espazioak bilatzea, udalaren edo gainerako espazioen defentsa hori edukitzea? Egia esan, bai udaletxetik eta bai txosnetatikan, lehenengo urtean pues, normala denez nahiko lokura da, eta pixkatola izan zen, minon egia esan, hasiera-hasieratikan pues, udaletxeko jai batzordean sartu nintzen, txosnetan lehenoztikan baneon, eta pues, hor kriston lagun pilatu, beti hor nebilen baitare kontzertuak eta antolatzen, orduan, hoien babesa, beti danikan euki dugu. Eta zailena, txokuak ja baitare pixkat herria ezagututa pixkat ja ikusi jatuzu, ez? Hortikan pasatzen nintzen, eta hemen igual kontzertu bat, ondo ongo litzake, ez? Eta pixka bat horreri tiraka nahiko errez topatu genitun txokuak. Goatzen naiz lehenengo urtetan, izan zela gehiago lokura, ordutegiak, azkenian dia 8 kontzertu arratsalde gau osoan zehar 5 toki ezberdinetan, eta mugitzen goaz orduro, mutzen da toki batean da kontzertu bat. Orduan, hasieran egiten genitula, gaina hasieran 9 kontzertu ziren, bat arratsaldeko 5etan hasten ginen, eta entre tanborra da pastentzela, geok ezi desfile ez daki zerrena, geok ez daki, kriston ordutegiekin arazo edo moldaketa desiente euki genitun, baina, ja 3., 4. urterako, gutxura bera, ja pues, ikusi genitun etzuna koinziditzen, pues, azkenin gu moldatu berginen, ez? Tanborra da adibidez bizitza guztia drama, orduan ez diot esango tanborra dago. Hemendikan ez pasa. Ze kontzertu dakat, eta orduan pixkat modifikatu, Euskalgunean baitare afariak ematen dira, orduan afaltzeko garaian pixka bat aurreatu genuen, eta hola modifikatzen, orduak eta zirkuitua modifikatzen, azkenin ja formularekin topatu genuen, eta aurrea, eta hori, zailena nire ustez, zailena edo
komplexuena izan zen hori, ordutegiak ondo kuadratzia. Eta, bueno, gero hasiera batian soinu ekipokin egiten genuen. Orduan kontzertu bat bukatzen zunean, pasatzen ginen urrengora, dena montatu, soinu proba egin, bitartean aurrekoa zegon jotzen, hori bukatzen zunean berriro desmontatu dena eta berriro beste toki batea, eta kriston liadak ziren, ez ginen geldioten, eta kriston mobidak guain ja, pues, urtean poderioz, pues, udaletxiak adibidez ja jartzen ditu bi soinu ekipo, Txosnetakoa eta Euskalguneko adibidez, pues, horiek beti ondu dira, eta Txosnekoei pues, eskatu nilen baitare Edersonekoei Lekuzarreko ekipua jartzen zuten, eta bueno, pues, udaletxiak baitare Xenpelar eta Gailurrekoa jartzen du, orduan nahiko errex eta kontrolatua dakagu dena. Bueno. Orain, okerez banago 14. edizioa da. Bai. Ja, sentitzen duzue edo baduzue sentimendu hori Madalena jaien parte zeratela edo herrian nortasunan elementu bihurtu zeratela jaialdiarekin? Bai, gustatzen zait pentsatzea hori, ez? Madalenetan bai hoi kontutan hartzen dela, ez? Maske parte, pues, bueno, kontutan hartzen dela eta pues, galdetzen dute eta jendia galdetzen du, eta aurten ingo zute, eta ze ingo dezute, o ze karriko dezute, orduan bai, ustez bai. Gustan las personas que nos tratan como a tontos. Errenteriako udalaz gain, taberna eta txokoko ardunarekin koordinatu behar duzute. Gaur egun lan hori nola eramaten duzute? Hasieran bilerak egiten dituzue, behin herriaren egitura edo kartelera ateratzen denean bai, bueno, azkenean daramatzagu 2-3 urte esango nuke, azkenean baitare ja hiru tabernakin hitz egiten dugu, Landare, Lekuzarra eta Gailur, eta, bueno, behaiek badakite zer dagoen, orduan urtero bezala juten naiz, eta, bueno, urterokoa, ez dakizer, eta denak oso normal hartzute, baiezkoa ematen dute segituan, eta bai, egia esan nahiko ondo tabernekin eta oso gustora, bai. Eta alderik zaina, kasu honetan ere ordutegiak ere Jokoak ez dugu horraigia, herriolaguneak baitare, hortxe gabiltza, zehozerri, edo bueno, momentuz horrela jarraitzen dugu, eta aurrea, ze azkenin nola ja, pixkat akomodatu bezala ingea ez, orduan zaila da pixkat dortikan ateratzea. Bueno, ingo dugu zehozer. Behin egitaraua itxita, pentsatzen dut, ja talde guztiak edo eszenatoki guztiak lotuta dituzuela, ilusio handiz itxaroten zaudela eguna, ez? Bai, ja nago irritikitan, minon ja iristeko eguna, ja nago nahi dut eguna iristea eta ja hastia en el meollo sartzia hor, benga, eta korrika hastea. Zer da zailagoa, den antolatzea edo egunari itxoitea, nerbioekin ditu? Bueno, den antolatzearena azkenian esaten zaitutena nola ja 14. edizioan ja dena nahiko arituta dakagu eta nahiko berdintxua den, pues bueno, zailena bai da itxoiteaz, bueno, pues ikustezu ja hurbiltzen nahi dela, momendik gehatzen dela, eta Raider hau faita zait, ez dakizeinekin itzein berdet ez dakizeiteko, eskaleta, eta horiek badozte, bueno, gehiena itxoitea oso gaizki amatet. Eta egitara hori, aurtengo kartelerari begira, zer nabarmenduko zeuke? Ne ustez, ditut hola 3 ikusi nahi dut, 3 edo 4 ikusi nahi dutela ondo, normalian ia ezinezkoa izaten zaitela, ni biltzen naiz gune bakotxean normalian egoten da arduradun bat, eta ni biltzen naiz pixka bat denetatikan purulatzen.
Ordu normalian 5 minutu edo 10 minutu ikusten txut kontzertu bakotxa eta ezin dut gozatu ez dara. Kurioso paradoja bat, 8 kontzertu antolatu eta ez ikusi ez da bat, bueno, hola izaten da. Eta hori, azkenian embarkatu nola galdera, Aurtengo gitarautik zazpimarratu daiteken. Eta kasu gitarra bari errepaso bat ere egin dizaiokegu. Hor arratsaldeko 6etan Migato Sam izango da nolabaite kontzertuari, jaialdi ere hasiera emango diona. Arratsaldeko 7etan White Carters, 8etan Nice Presidente, 9etan The Eliam, horrela oskatuko da ez? The Eliam, bai. The Eliam, ez dakit. Tritones gaueko 10etan, 11etan David Duran bandarekin, 12etan Peppermint Sextet, eta goizeko ordu batetan, hortxe izango dira Dantzal Sound and Musker, nola oskatzen da, autobus magikoko abeslaia. Eta gero Little Martin Select eta Laguna. Hoi da. Nik hori gogo asko ditut ikusteko. Musker eta Dantzal urtero etortzen dira, daramatzateia urte batzuk etortzen, eta jaialdeari bukaera ematen diote txoznan bertan, txiringitua montatzen dugu hor, eta hortxe goten dira, goizeko X arte. Eta aurten naraman urte batzuk pentsatzen den nahi nitxula estenatokira igo. Eta orduan proposatu nien, eta komentatu genon, zeozer berezia egin nahi nula, eta zeozer berezia izatea baitare behaientzako. Eta horrekin dakat kriston goguak, ze dantzariak etorriko dira, Little Martin lagun batzuekin eta etorko da, nikotinakoekin, eta bai izango da, sorpresaren badre ongo da hortikan. Kriston gogu atxut egia esan horiek ikusteko. Geo baitare iruditzen zait Migato Sam baitare politia izan daitekela, eta White Carters adibidez baitare dakat kriston goguak ikusteko, ze gaztetxo batzuk dira, bakotxa Euskal Herriko punta batetikan, musikenean elkartu ziren gaztetxo batzuk eta oso ondo egiten dute, eta bai nire ustez horiek potentiak izango dela, bai. Gero ere entzulari gogoratu behar diogu, kontzertu hauek 5 gune ezberdintan egingo direla, ez? Hoi da, dia 5 gune, 8 kontzertu totalian eta 5 gunetan. Orduro bat, gune batian, ordun horrek ez du traba jartzen ondokua molestatzen dula, edo bestia itxoin behar dula beratek bukatu arte, edo normalian saiatzen naiz de puntuan hastea. Eta gero, ordu beteko margena dakate, pixka bat luzatu daitezkela, eta bai, 5 gune politia dira. Jendeari pixkat kosta egiten zaio batetik bestera iristea hasi minolen, pixkat lehentxi batea azkenekotikan, eta aurrengora jun. Beti hau denbora, ez? 5 minutu galdu batetik eta 5 tirazi bestaldetik. Hoi da, bokata bat hartu, tartian afaltzeko ere bai, eta bai, aurrea, atope. Eta gero, amaitzen joateko elkarrizketarekin, badaude, aipatu ditugu egitarauko kontzertuak, bilatzen dituzu edo, badaude ezaugarri zehatzak kontzertuetarako edo hausaz aurkeratzen dituzu edo ezagunak direlako edo? Gustatzen zait ez ezagunak izatea. Ez ezagunak esan nahi dut ez izatea betiko... Mainstream edo horien horiak. Bai. Sartzen ditugula baita ere, gustatzen zait adibidez azkeneko kontzertua txosnetan dela eta izatea potentia, jaialdiari pixkat bukaera emateko. Minon hori, gustatzen zaigu edo gustatzen zait, beste bai musika estilo eta beste talde txikiagoak edo ez ezagunak sartzea. Bai daramagu 3 urte edo ia talde guztiak etortzen zaizkitela, etortzen zaizki nire ganaz, o zituenea, edo emaila bialtzen diate, eta hau pentsatu ikusti diatela, komentatu diatela, eta jotzeko, eta ez da izer, orduan begiratzen dugu, eta kuadratzen baldin badigu, aurrea. Betire ez dugu edo zer gauza sartzen, ez dugu sartuko talde bat, hola, pixka bat izatea, ez? Pixka bat oire begiratu berda, denetikan sartu dugu, duela 2 urte adibidez,
ez dakit ezagutzen zuten talde bat, ola txungo batzuk etorri ziren, postal kolekzionistak edo postalariak edo... Zerbait entzun dut, bai. Bina, bueno, egia esan politia izan zen, bai. Entzuleok, denbora bukatzen ari zaigu, goizeko 11:49 minutu, eta guk agur esaten hasi barra dukagu, ze gauzak, Gorkak esan du. Gu jungo ge azken tren hartu arte. Oso ondo. Korrika ibiliko naiz, beti bezala Gorka garraio publikoan bizitze Euskal Herrian asteburutan eta kultura konsumituz, ez dira bateragarriak. Diru publikoa gastatzen dugu kulturan, diru publikoa gastatzen dugu garraio publikoan, baina gero ezin dira bateratu. Zer egingo diogu? Indioker, o indio, mila esker, gaur gurera hurbiltzeagatik, izango dugu aukera tartetxo batean ere, gaia edo data hurbiltzen denean bertara hurbiltzeko, zurekin egoteko edo askorako, baina gorko denbora amaitzen ari zaigu, beraz, orain txartuko du tartea lasai aritzeko. Arki, ondo. Julen Goiko Txorbegozo datorren aster arte, Xabi datozen egunera arte, ez dakit bihar hariko garen zurekin. Hemen ibiliko naiz. Goiuri bihar arte. Bihar arte. Eta indio, nahi duzun arte. Eskerrik asko. Entzuleok bagoaz, gabe guerdiko 12ak informazioaren txandoren hemen naiz irratian. Agur, agur, agur. Keep calm and bigarren kafea.